Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira, zure keia eskuetan futzara batekin. Itziar Mikel Perizena. Nongoa egiten duzu zure burua? Nongoa, ez diot garrantzia honitzikan ematen egizki. Beran jaio nintzen, baina baduzkat hemen 14 urte bizi naizela, orduan ez diot garrantzia honitzikan ematen. Beti galderatxo hau ere egiten dugu, zure lehen oroitzapena zein da? Noiz hartu zinuen kontzientzia bizi zinela? Ba ez dakit, hori nahiko zaila da ez? Jakitean noiz konstiente ezakit, uste dut betidanikan ere disfrutatu dutela egiten dutenaz edo, eta uste dut hori dela ez? Jakitea egiazki konstiente zarela bizi zarela, ez? Beraz, Haurtzaroko oroitzapen, lehen biziko oroitzapenik ez duzu? Ni ez, ni Haurtzaroko oroitzapenak ikaragarri ona ditut. Zagit, ni bizi nintzen tokian beran, badena, nahiz eta ni basertara ez izan, dena baserriz inguruteta zegoen, eta ikaragarri oroitzapen ona ditut. Beti animalen artean eta ahitz sano bezala edo bai. Zertan jolasten zinen? Zertan, ezagik kontatzen aldiren ere zeren eta hango joku ziren nahiko, denak ziren mutilak, orduan nintzen neska bakarra, eta jorazten ginen gauzetara, harekin taitzen ginen, eta gero futbolin, lasterka, betiko herri bateko jokoak, ez? Haunditzekin zer izan nahi zenuen? Nik ez nekien ongi zer nahi nuen izan, zerente gustatzen zitzaizkidan gauza honitz. Alde batetikan, albaiteritza nahi nuen egin, baitere masajista edo, eta margolaritzare gustatzen zitzaidan. Orduan ez nekien ongi zer egin, gauza honitz gustuko nituen. Halabeharrez edo bokazioz ze ikasketa burutu zenituen? Egin nituen tekniko industrial moduan ikasketak, eta gero hasi nintzen lanean, lehen biziko lan izan nuen delineante moduan, eta gero, ingenieritza responsable moduan eta ondo ditzen 5 urtez. Eta eskolako eta ikasketako lehen irudia hauek xuri beltzean edo kolorean dituzuzuk? Ezagit, hau da ametsa bazala ez? Zertan ikin dituzu ametsak, xuri beltzez edo kolorez? Ba ez dakit, oroitzen naiz, orduan izaten zirela milik eta fofito eta xuri eta beltzez izaten ziren, baina bizia berez kolorez. Beraz, oroitzapena kolorean etortzen zaizkizu. Bai. Nola bizi izan zenuen gazte garaia? Gazte gehina bezala, bera aldekoak behintzat, 16 urtekin hasi nintzen larunbat igandetan lanean, Ibardinan, eta asteburu guztia egiten nuen lan, eta opor guztiek ere bai. Orduan, 21 urte arte ez nuen behin izan du egun bat libre, erratiko modun. Ziren ikasketak, gero ere hasi nintzen solfeo akordeon, ikasketa larunbat igande lanin, egon nintzen ahitz lanpeturikan erratiko modu batean, ez? Eta gero 21 urtetan hasi nintzelikan enpresa batean delineante moduan lanian, eta asteburu bat izatea libre izan duzen ikaragarria. Eta hortikan aurrera, zorte izan du, eta ja asteburuak eta neriek izan du dire erratiko moduan, ez? Rebeldea izan zinen? Ez. Sobera motela. Etxetik kanpo bizitzen ze adinekin hasi zinen? 24 urtekin. 23 urtekin ezkondu nintzen. Eta 26ekin lehendabiziko semea izan denuen, eta bigarrena 29ekin. Beraz, gazteik erran daiteke gaurko ikuspegi ikusita? Gaurko gazteekin konparatuta, bai. Nomada izan zinen, ez zinun asterik izan nomada izateko? Hori da, ez, izan duzen gauza bat pixkot ala etorri zen, eta ala joan zait, neuteran
ez dut aukeratu hola etorri da. Ez nuen pentsatu, nire eta autori eta horrela gauzak etortzen dire eta horrela bizitzen ditugu, ez? Lana eta bizitza nola uztartu dituzu? Bizitzara nahi dut, bizitza dena. Uste dut, bilatu behar dela pixkot dentan ekilibrio bat edo, ez? Lanak berez ezin dizu kendu sobera denbora, familiendako eta ez da zuk gustuko dituzu bertze gauzetarako. Orduan, pixkot ordenatu dena eta ekilibrio hori bilatuz edo. Bizi lanerako, lanarako bizi horretan, ze portzentaia jarriko zenuke? Ezken, ni horretan badut ikagarrizko suertian adotaran. Lortu dut egitean nire hobi honetatik, nire lana edo. Orduan, niretako egiezki ez da lan egitea. Nin nago gustuko duten gauz bat egiten eta niretako ez da lan egitea. Orduan, hori da kaso, ez? Adinea aintzineat joaten den bezala, zora indik gaztea zera, baina tira, ikuspuntua, bizitzaren edo bizitziakarikiko ikuspuntua aldatu egiten da? Bai, haitz honetz. Ez da gauz berdina 20 urtetan, do 40 urtetan ikusten. Eta pentsatut 60 urtetan ez dela berdin ikusiko. Hala behar du, ez? Eta uste dut, ni behintzat bilakatu nahi zaitzez relatibizatzen ditu eta hitzez gehiago gauzak. Lehen, igual, asertzen ditzen erraixago orain ja asertzeko behar duzu bertze puntu bat edo nireatiak eraiten zen bezala, horratza eta lokarria hitzez luzego bihartzela, ez? Horratza baino. Eta bai, bihurtzen zera lasaiago, zentzu horretan. Nire ustez, ni behintzat bai. Bueno, Jokin, erradiazu, nola ezagutu zenuen Itziar Mikel Perizena? Bueno, joan der kursoa. Ezagutu zenuen, ez egin zenuen ikastaro bat edo horrela, margotzeko ikastaroa? Bai, ni arkatzakin nekien nola egiten, baina pintzelakin ez nekien. Orduan apuntatu nuen bere klasea, eta hola ezagutu. Eta nolakoa da, Itziar Mikel Perizena, irakasle bezala? Irakasle ona da. Badaki nola egiten da gauzak, badaki korregitzeko, badaki ambiente ona dago bere klasean. Margo haunitz egin dituzu? Lau kuadro egin ditut. Bi paisaje, zaldi bat eta abstrakto bat egin ditut. Eta, bueno, esposizio batean jendea ikusi ditut eta ona mintzatu dira. Ongi, mintzatu dira horretaz. Konten zaude kursoan aritzeaz? Bai, ni konten nago. Eta nola definituko zenuke Itziar Mikel Perizena 3 hitzetan? Bueno, Itziar da ona margotzean, da ona pertsona, da ona irakasle. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, bere ana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko haizetan. Bueno, Itziar, margolaria, artista, sortzailea, zer zara? Zer nahi zen? Bueno, ni margolaria naiz. Ja, artista delako hori, ez dakit, sobera ongira biltzen den gaurko gunen, ez? Artista inbertze gauzari erraiten zaio, baina ni margolaria naiz, eta margo irakaslea, eta horretan utziko dugu, ez? Eta sortzailea, bai, ez? Azken finean, egiten ditudan kuadrok edo badute sormena bihar hori edo, bai.
Erran diguzu, txikitan hauniz gauz izan nahi zenuela, hoien artean margolaria. Nola sortu zen zuten, mertea, ni margolaria izan behar naiz, eta izango naiz. Etzen horrela izan du, egiazki txikitan ordu honiz pasatzen etxion marrazten. Ikarri gustatzen zitzaidan eta ordu honiz pasatzen etxion marrazten. Gero ikasketak, haiztin erranduten moduan, tekniko moduan etxion ez, tekniko industrial ezala. Eta orduan beti danik marrazketa egondu da ahitz sartu edo nire bizian, ez? Eta gero, hasi nintzen margotzen, pixkot, ez dakit, izan duzen gauz bat, nahiko berandu hasi nintzen, 24 urtekin edo hasi nintzen lehen da biziko aldiz margotzen, pintzela batekin eta horrela. Ordura arte ez nuen behin ere pintzelikan ukitu. Osea, nahiko berandu hasi nintzen, eta gero naiz eta berandu hasi, karrerilla hartu genuen horretan, ez, konturatu nintzen ikarri gustuko nuela, eta tekniko zen gauz hori alde batera utzi nuela, eta honetara sartu nintzela buru belarri. Dena den tekniko zen horrek lagunduko zizun, ez da? Margolaritza teknikoak nolabait ere, perspektiba gabilera eta horrelako gozoiek, dena hori, ez? Emango zizun... Bai, nik beti erraiten dut lehen da biziko gauza ikasi behar dela ongi marrazten. Bistak ongi kontu behar dituzu, perspektiba nola egin, hori dena garbi kontu behar da. Margotzeko lehen da bizi jakin behar da marrazten, eta marrazten ongi. Beti erretin dut gauz berdina, hau dela pareta bat eiki bezala. Pareta bat, uker egin baduzu, nahiz eta gero margotu edo pintatu ahitz ongi hori ez da zuzenduko. Orduan, lehen da biziko inbar da pareta hori ongi, orduan, lehen da biziko ongi marraztu, eta gero hasiko zera margotzen. Baina basi hori da. Arkatzekin ordu haunitz pasatzea eta hori ongi menperatzea. Hor estilo hauniz daude, zurea zein izango litzateke hiperrealista delakoa edo... Ni naiz figuratiboa. Ni azken finean ez dut ez nire fotografia bat balitz bezala ateratzea edo argazki bat bezala ateratzea, baizik eta nik lantzen dutena da ikusten duzuna, ez dago pentsatu behar zer nahi duten margotu du zer nahi duten adierazi horrekin, ikusten da, zer dagoen ez. Orduan, erretrato kasuetan eta lizentzia artistikoa nahiko murriztua dago. Ezen dut hartu eta nahi duten egin, ez? Nahi duten egin aldut konposaketan, baina marrazketan eta margotzerakoan limitatu dago, ez? Ze eskoletakoa ematen duzu zure burua edo nori jarraitzen diozu pixko bat? Niri gustatzen zaizkit haunitz, margolari... Lehengo margolariak edo gustatzen zaizkit haunitz. Zeren eta horiek lantzen zuten kapa desberdinetan, margoak, eta nik horreri garrantzia handi ematen diot, ez? Aiztin erranduten bazala, lehen da bezi ongi marraztia, konposaketa bat, ez dagoela inun ere ageri argazki batean eta deos. Hori zu behar duzu zure barruan, sortu behar duzu, da kanta bat bezala egitea, ez? Zuri sortzen zaizu hori, edo zuri ateratzen zaizu, nahi duzu zio zer adierazi, horrekin, batek egin du poesiakin, bertsoatzek egin dute literaturakin, bertsoatzek egin dute kantakin, nik egin dut margolaritzarekin. Ze gai aukeratzen dituzu? Nik lantzen ditut egiziko gaiak, erretratuak eta ero konposaketak, adibidez. Egin ditut dena jundatu, ez? Personajeak, jendiak, animaliak, paisajeak, eta horrekin saiatzen naiz historio bat edo kontatzen. Zergatik egiziko gaiak? Zergatik, nik itxian senarra eta bi semiak izturi ditut, eta igual horrek ere egiten dira, ez, zer, baina animalik gustuko ditut. Orain ez dut behin ere margotzen animali bat edo hila edo odoletan, edo horrelako gauza ditzaizki gustatzen, ez? Orduan, egiziko gauzak egiten dituztelikan, beti agertuko da zakurro bat eta kasuntan oilaurro bat edo zer den egaka edo horrela, ez? Baina saiatzen ez beti bizirik egotia dena. Ze animal da gehien margotzen duzuna? Gehiena, gustatzen zaizkit biziki zaldiek eta zakurrak. Baina, egin ditut denetatik, baina bai, zaldiak maite ditut haunitz. Nola margotzen dituzu? Zaldiak... Nola margotu? Bai. Lehen da biziko erratxeko modu batin sentitu behar duzu hori, ez? Ni adibidez, ordu haunitz pasatu ditut, ez? Zaldikin eta pasio bat dut, zaldikin. Eta zakurrekin ere gustatzen zaizkit argazki haunitz ateratzea. Eta sentitzea euren hilia, euren... Bihar dute egon bizirikan margotzen ditutelikan. Orduan, bizitasun hori lortzeko, ordu haunitz pasatu behar dituzu ikusten, eben konportamentua zen nola muitzen diren gauzaiek.
Eta hori geroia kuadro batera pasatzea, erraixa edo zaila da? Ezak nik ikarri gustuko ditut, orduan ni horretan disfrutatzen dut. Ez da gauz erraxa, baina gustuko duzun gauz batian aldaparik adenez edo orduan ni disfrutatzen baitut haunitz, horretan gustuko dut eta ongi pasatzen dut. Margolaritza teknikotik bizi zinen, bai? Margolaritza artistikotik bizitzea erraixa zaila da? Ezakit, ni suerta handia dakat. Orduan ikarri gustura nago. Eta unetik bizi naiz. Ni margolaria naiz eta margo klaseak ematen ditut, orduan horretik bizi naiz bai. Eta margoak, bakarrik margoak salduz, gaur egun erraixa, zaila? Ez, hori zaila da. Hori zaila da minon, nik hori baitut gustuko. Baina horretatik bakarra bizitzeko nahiko zaila da. Nahiko zaila. Izaten dire epoka hobiak bertzide minio, baina ezin izke jatu. Teknika ezberdinak ikasteko eta horrela, eskola batean edo autodidakta zara? Nik ikasketak eta initun erran bezala tekniko moduan, eta gero baita sinitzen, gustuko nituen betidanikan museotara joatia eta betidanik bertze margolariekin eta euren lana ikusi, zer nola egiten zuten, zer erabiltzen zuten, eta azken finean, base bat duzulikan, zer nolein gauzak, gero norberekin mardu. Gero norberak bilatu erdu bere estiloa, zer nola landu gauzak, zer eta badire, badago base bat, baina hortik anantzinera badire hainbat gauz. Orduan, norberak bilatu erdu bere bidia eta nolen gauzak. Orduan, autodidakta nahi eta nahi ez behar duzu izan pixotere. Leze zulotan agertzen diren margoak gustatzen zaizkizu? Bai, nola ez? Baute bere xarma ez? Jakitia hainbertze urtetan horre gondu direla eta norbait ere pasatzen zuela denbora hori egiten, bai, ikarri polita da, bai. Eragarkiena, betidanik egondu dela, margotzi hori. Eta aurrendakore, pareta bat eta ematen baduzu hori rotuladore bat, segiden hasiko dire paretan, margotzen. Oseak, hori dela gauz bat instintiboa bezala, ez, margotzeak. Hori daramak eigu barruan. Orduan, aur bateri, utzi behar zaio pareta, utzi behar zaio... Ez nik hori zuterran utzi behar zaio nikan pareta. Baina bai, badiri bertze moduk, ez? Zaten alda bertze, nahiz eta pareta igual ez izan egokiena, badirela bertze modu ere, eta hori instintibo dela. Margotzea, zure ustez, terapia bada? Bai, arras. Terapia bada, zeren eta alde batetik autoestima goitzen da, pila bat, zeren eta batek ustez zulikan, gauz bat gai dela egiteko, konturatzen da, direktriza batzuek edo emanez, zer noroko gauzak egiten alde joan. Eta hori norberaren dako ikarri polita da. Adibidez, ikaslekin edo gehien bat helduekin gaztik, ez dute horrelako beldurrikan, ez? Baina helduak erraiten dutelikan, nik ez dut behin ere pintzela ikan nukitu, nik ez dakititin, ez dut pulso hona, ez dut, eta azkenin erraiten dut, zuri nork errandizu hori dena. Uztazu hori dena, hasi behar dugu, nik errandizut zer nolain, lasai, zerbait jateiko da, eta gero egiten dutelikan uste, baina hitzez gehiago, ez, pozo hori, ez, itxera joan eta denek erratia, Jose polita, hauzukin duzu, hauzuk ez duzu egin, ez, orduan da, daikagarri polita. Margolari ospetsuen izenak entzuten dituzunean, zer etortzen zaizu burura? Zer etortzen zaidan burura? Atzetikan egin duten lana, ez, hori lortzeko do zer lortu duten. Badire batzuek gustuko ditudenak, betze batzuek ezain bertze, baina ez bakarrikan ospetasun momentu hori, baizik eta atzetikan zenbateko lana dagoen, ez? Eta karriketan ikusten dituzunean, batzuk bapatean ari direla, personan karikaturak edo egiten, gelditzen zara ikustera? Bai, beti. Maiti dut ikustea bertzik zer nola egiten duten, eta betiri ikusten duzu gauz desberdina bat. Azken finean, nahiz eta denak base bat izan, gero denak autodidakta dira baitere. Batek egin du modu batean gauzat, bertze batzuek egin du bertze batean edo, eta orduan polita da, hori dena ikustea. Dirua trukean jarri behar delarik margo bateri, gogorra egiten da? Gogorra egiten da nahi dut saltzeko orduan margo bat? Ez da erraixa, kuantifikatzea zenbat balio duen kuadro batek zeren eta inork ezaki zenbat ordu pasatzen dituzu nahu egiten egiezki. Baina, berez, saldu behar balin duzu, jarri behar duzu prezio bat. Hori da, kasua. Zuk zeren arabera jartzen diozu prezioa? Zeren arabera, zailtasuna lehen da bizi, eta ero tamaina. Ez da bakarra gauzat ezaiten alda hundila eta erraixa egiten.
eta bertze bat tikigua eta zailtasuna hitz ez handigua izan. Orduan, bi gauzak ere pixkot ikusirikan, bai dut horrelako prezio bat edo, bai. Eta gero behin prezio jarritez nahi zibiliko haukendu behar diot, ez, ni saiatuko nahi hori alik eta hobekina geldi dadin eta klientia konten geldi dadin, zen eta beretako zehozer bere esi izan da egunero ikusiko du, bere etxean, eta konposaketa kontu hauetan zerbait personala izan da, orduan gauzek zaitu behar dira izan ez. Zure margo bat oso garesti saltzen bada, horrek margolari ona egiten dizu, edo ez, edo zuk berze irizpide bat duzu horreri buruz? Nik uste dut, egiezki abeslari bat bezala, ez dutela hobenak disko gehienak saltzen, barkatu, edo kasu honetan ez da margolari hobenak pintura gehienak saltzen, ez. Ez dire hobenak edo margolari hobenak ezagunak, eta ez da ezaguna direna guztiek ez dira inen onak. Ezagunak izateko erakusketak egin behar? Ez dakit egizki zer imar den. Ez dakit zer imar den. Nik nire iritsiz imar dena da lan. Eta ez inoren esperon egon zeo zer gertatzeko ez. Norberek imar du lana eta alik eta hobekin egin gauz hori. Eta gehien bat uste dut sekretu dagoela disfrutatzea, egiten duzunaz. Zuzea holkatuko zenuke, margo bat erosi, ala margo bat margotu? Ni bilek, zer egin dut, ni margolari izan eta margo irakasle izan eta bi gauza desberdina dire. Orduan, orain hasizkero margotzen, ezin da eskatu bateri konposaketako margo bat egitea. Ententzen, da oinez hasitzia eta lehen biziko eguntikan eskatzean horbateri berestera joatea. Gauzak behar dute, edo badute bere trajektoria edo bere lana. Orduan, ikagarri polita da, hasten delikan jendia margotzen, zeren eta ikusten ben burua gai direla egitiko, eta gehien bat ikagarri polita dena da, klasera joaten aitzelikan, eta aste guzien hau esperun, klasera etortzeko margotzeko zeren, eta lehen gugunin eramitako kuadroize polite duitu zitzaien itxekuri edo, Baina gerore aitzaiz polita da, famili bat etortzen delikan, eta nahi dutelikan euren gauzan bat, euren rekuerdo bat edo oroitzapen beresi bat edo, eta hori konposak eta hori egiten dugulikan eta itxera maiten dutelikan, Bi gauza desberdin dira, nahiz eta gauz berdin izan. Eta margo batean puntu bat eta bi marra ikusi temalen badituzu, erakusketa ospesu batean, ze pentsatzen duzu? Pues gehienak pentsatuko duguna, Horretara hori erantzuna behar dut. Zer gain dizut. Nik hilabete hauniz pasatzen ditut kuadro bat egin, eta horrelakoak ikusten dituzulikan, zer erran, Zer erran. Nik pentsatzen dutena da, bira, edozein persona gai balimo da, edozein gauza egitiko, horrek ez duela horrelako meritorikan. Sentitzen dut, baina nik horrela pentsatzen dut. Niri balona bat ematen dute, eta ikarrizko jokaldi egiten ditut, Inon garbi dago, niri biolina bat ematen dute, eta horrek ez du inundikanen nota dezente bat aterako. Seinaltan nik ez dakitela. Aiztin erranduzun moduan laurraia eta puntu bat eginta, baina horretara nola letu da. Baizik eta lehen badago atzetikan lan bat, eta iezki badaki hain bertze, eta gero egiten du nahi duna, edo iezki ez daki hain bertze, eta horretara nioa letzen da bagarra. Zer erakusketa izan da, kontent edo, kenditu zarena? Zer erakusketa egin duzulaik? Ni denakin kontent gelitzen naiz. Azkena izan duzen, beran, 7 margolari eta eskultorean artean egon duinen, 7 beratar, eta hori izan duzen azkena, egin duguna. Baina bestetan ere beti eroso eta gustura egiten naiz. Bai. Eta ze asmo dituzu, pixko bat margolari izan hemendik aintzin, ze pausu edo zertan zaude pixko bat nahi dut zure margolaritza aurreratze horretan? Nik espero dudana da segitzia nagoen bezala, orain arte gustora nago, ongi doa dena, eta ikasketakin eta horretan segitzia, ikagarri betetzen hau, gazteen naiz helduekin egotea klasean eta ikagarri gustura pasatzen dut, moñoño hutsa dire, hau ez da azterketa dituztela eta hori nervioso daudela edo zunat etortzen dire disfrutatzera eta ikasten dute jolasten. Orduan, ikagarri polita da. Eta helduek ere
ongi pasatzera etortzen dire, naiz eta gauz politak egin, heldu dire ongi pasatzera ratu bat ebendako, eta gero nik zer erranen dut. Margotzia nire estudion bakardade horretan ere gustuko dut eta beharrezko dut baitere, ez? Hainbertze jendekin pasatzen zulikan denbora, bakardade hori bilakatzen dut edo. Orduan, orain bazala segitzia sinatuko nuke. Egindako ibilbidearen balorazioa eta sensazioak zein dira? Zein dira? Gogorra izan dela orain arte. Gogorra ez da bat ere erraixa izan, inundikan ere, baina egiezki orain ahitzun gehiago. Ahiz guztonago, kontenago egin dudanakin, baina gogorra izan du da, ez? Orain dela 3 urte ere izan duen istripu bat, eta hori ere gogorra egin zitzaidan. Eskuineko bihatzak ere moztu nituen, eta bueno, ez da bat ere erraixa. Ezkerreko eskukin ikasi behar izan duen, margotzen, idazten, dena egiten. Eta horretan hilabete haunitz pasatu ziren, eta bueno, orain daukat suerte hori eskuinat ezkerra erabiltzen dutela, orduan. Gauz honak bilatu hartzaiela, ez, gauzeri? Gauzai. Berdin egingo zenuke edo zer aldatuko zenuke egin duzun ibilbidea honetan? Ustez ez nukela deus aldatuko. Denetatik uste dut ateratzen dela zeo zer ona, eta ez nuke deus aldatuko. Uste dut orain duten pentsakaera eta egiten ditudan gauzak lehen gertatutakoak direla eta direla. Orduan, pentsatzen dut dena onerako dela. Eta etorkizuna nola bideratu duzu edo zer duzu, zein duzu asmoa? Segitzi horren bezala. Horren bezala limo da, errandizut, seinatuko nuke. Zure atzean margo bat, zaldi edo behorra, ez dakit ongi ze izango den. Eta hemen erranduzun bezala, oilagorrak. Eta tartean, eser zaldien gaina ibiltzeko, esertzeko leku bat, ozela bat, daukazu. Honen gainean, margotzen duzu? Bai, margotzen dut honen gainean. Lehen erabiltzen nuen zila normala bat. Baina hainbertze orduz eserita egonta, azken joaten zera konkortzen edo, ez? Eta bizkarko min ez egoiten ditzen. Eta zaldin ibiltzen izenez eta pensatu nuen, igual zaldin zilare, igual ez da idea txarra izanen. Terranion anaiari, etxiko base bat, burrikin da ditzen da lanin bere terranion. Izizu base bat, zaldin zileta jartzeko. Eta modu honetan kontzen dut bizkarra zuzen. Eta ez dut hainbertzeko bizkarko minez sufritzen. Eta egian baita ere zaldi gainean zabiltzen sensazioa? Bai, nola duten gustukoa. Azken finean juntatzen ditut gustuko dituten gauzak, ez? Lan bat iten ari zailikan egon martzara zu gustora eta inguru ere behar du izan zure gustukoa. Zenbat denbora behar izaten duzu margo bat hasieratik bukatu arte? Aizten erran duten bazala, badire batzuek ez duten hainbertzeko komplikazionia, nahiz eta gero igual ikarri iduitu ez, baina ez dute berez hainbertzeko komplikazionia. Eta bertze batzuek, konbosak eta moduan eta badute haitzez lana gehiago. Orduan, hori da lanaren arabera. Ni ustez gauz guztietan bezala, instrumentu bate jotzen, uste bauzu denbora bat horretan galtzen da. Nahiz eta gero jarri berriro ere, unetan ere bai, marrazteaz eskua galtzen da pixkot eskua. Orduan, zenbat eta gehiago ibili, orduan eta erreztasun gehiago duzu. Beraz, margotzez hil arte, margotzen. Bueno, albalimo da bai. Hori du gustuko, orduan, albalimo da bai. Feliz bihar berriz egongo dela, txampainako batekin. Diru gabe baina nizarrak gurekin daude, piano baten soinuan. Lauteiatu gainean ilargia... Bueno, zer duzun gustoko nabari da. Margotzea, zaldiak... Izena jartzen diozu beti margoei, bakotxei bere izena jartzen diozu. Bai, baute ben izena, eta gainera izena da lehendabiziko gauza jartzen diotena. Zeren eta horri buruz emarra dut gaiari. Orduan lehendabiziko gauza izena jartzen diot. Bueno, gizartean, gizarteko kontuekin konpromesua behar da, zure ustez? Ni ustez baietz. Gauz guztitan behar dela gizartekiko konpromesu bat. Gauz guztitan, bai. Natura zaintzen dugu? Batzutan bilatzen gara estremo batera eta bertzetara. Orduan, bilatzea aizten duten ekilibrio hori, erdiko bideo hori zaila izaiten da batzutan. Bidaiatzea gustoko duzu? Ikaragarri, bai. Zein da egin duzun bidaiek gustokoena edo tokirik zoragarriena? Egin dutena, luzena behintzat izan du da Argentinara, jakin joan nintzen,
3 astez egondu ginen Argentinan, eta hori ez, Ushuaiatikan ikusi genuen baden dena. Toki haunitz ezagutu gintuen eta ikagarri polita, bai. Zoragarri izan zen, bai. Eta nora joango zinateke edo zer herrialde ezautzera joateko asmoa duzu? Bueno, orain edut joan, nien joan Suizaldera. Eta, egiten duten bedai hori, prestatzen do pixko begira nago, eta egiten duten horrelako zer. Egun bateko bateraldian, mendia, ala hondartza? Biek gustuko ditut. Biek gustatzen zizkit biziki, naiz hondartza, naiz mendia. Orduan, aukeratuko nuke albalima goizez, mendire joan eta atxaldin geroia hondartzara, bai. Arratsalde guerdi aldera edo arratsaldean? Arratsaldera, bai. Labak aldeko zola, orduan ja hondartzara ditzi. Hiria ala herria? Horretan ere, niri bi gauza gustatzen zizkit, bizitzeko herria, baina gero edozen gauz ikusteko hori iritare gustatzen betere joatia. Herri handia ala herri txikia? Herri txikia gustuko ditut. Herri txiki batean jaio nintzen, txiki ez da, hainen igual txiki ere bera. Zemat izan jorain, 4.000 biztanle inguruan, izan jo. Eta horren bizi naiz 650 biztanle dituen herri batean, osea, orain txiki gua, baina gustora. Mitozalea zara? Ez. Bai, bizi tokiak eman dezake bizi poza? Nire ustez norberak behar dula bizi poza izan, eta gero nun bizi zaren, bigarren ezaren dara, baina norbera ez balimo da ongi, inun ez zula aurketiko bizi pozarik. Lasai eta ongi egoteko baduzu toki sekreturen bat? Ni nire estudioa. Gero ere gustuko dut mendira eta joatia eta deporte ditia ez, baina ni aiztinetan duten bazala jendikin maiz nago ez, kursoetan eta bakardade hori bilatua izana hori gustuko dut. Bakardadea behar izaten dut, eta egunero bakardaden egon behar izaten dut, gauzak ere pixkot finkatzeko edo lasaitzeko bai. Orduan egoera hori da, zuk lasai eta gustora egoteko egoera hori da, bakardadea. Noiz benka edo egunero ratoa behar dutela bakardade hori, bai. Naiz eta gustatu ikarri jendikin egotia, baina gero ere pixko behar dut kalman edo jarri burua, bai. Liburu bat? Orain dela, baitut hilautu batzuk ez dutela deus irakurri, nabila kurso batzukin eta, liburu, inglesko eta frantzesko kurso batzuk eta egiten nabila, eta ez dut irakurri, baina izaten dut ohitura hori lukartu baino lehen pixko irakurtzea, baina baitut hilabete honitz ez dutela deus irakurri, nabila buru belarri kurso ekin ere eta ez dut asti honetzikan ezan. Eta filma bat? Filma bat. Begira, lehen da biziko, baditut hauniz gustatzen zaizkidanak, baina ikusi nuen lehen da biziko pelikula izan duzen zineman, eta izan duzen Pretty Woman. Pasatu dira urtea hauniz, baina izan duzen lehen da biziko ikusi nuena, eta gelditu zitzaidan gauz bat, gustatu zitzaidan ikaragarri bai. Ze evoluzio ikusi duzu margolaritzaren inguruan? Ze evoluzio? Zer nire burukin, edo zer ikusten duten inguruan edo? Orokorrean, bai. Orokorrean, badiru dila dena ongi dagoela, eta dena onartua dagoela. Eta nik uste dut ez dela ala. Atzetikan behar dela izan lan bat, eta gero, ikusi zer ateratzen den, baina ez dela dena ongi, eta ez dela dena onartua behar izan. Nola gustatuko litzaizuke izatea gizarte hau, hemendik 50 urtetara? Baditut bi seme, 17 eta 14 urtetakoak. Eta zer gustatuko litzaideken? Garbi izan dezaten gauza lortzeko lan imar dela. Eta ilusio bat izan bar dela, eta ez bakarra eben burua begire egon. Baizik eta bertzikirere laguntzen edo bertzikirere alegito bekena ateratzen gauzak norberare betetzen dela pila bat. Eta orduan, empatia pixkotere. Empatia behar dela bizitzeko. Ez dela bakarra gure buru hori begire egon behar. Zoriontsu izateko emai diguzu, errezeta bat? Nik ezakizen errezeta. Nik ustez erraiten duten bakarra da egiten duzunaz edo gozatzea. Eta ez dagoela bertzerikan. Edo zin gauza egiten duzuna gustuko izan da daila eta hortaz gozatzea. Itziar Mikel Berizena, 3 hitzetan. Nire burua erran nuke ama, margolaria eta persona ikagarri arruntadoa. Bai.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.